Baionako herriko etxea eta Gasteiz zein Iruñeako parlamentuen aurrean. Elkartearen irudia diren zapi zuriek, soilik senide eta lagunak diren zapi zuriek. Indarra eta elkartasunaren zapiak izan ziren, egun indarrean dagoen espetxe politikarekin amaitzeko eskatuz. Zapi kateak osatu aurretik, Nafarroa eta EAEko parlamentuan taldea duten alderdi politiko guztiek, etxeratek osatutako 2014ko urtekaria jaso zuten. Arkaitz Peñonen heriotza, espetxeetan senide eta lagunok pairatu ditugun jazarpenak, presoek heriotza, espetxeetan senide eta lagunok presoek pairatu dituzten eraso fisikoak, urrunketak edo larriki eri dauden presoek. Etxeratek piztutako alarma gorria dira, urtekariaren gai garrantzitsu enetakoa. Azpimarratzekoa da, ere, lehen aldiz egiten den urtekari horietan, nazioarteko giza eskubideen eguna duela, zentralitatea eta hauste izango deia elkartearen harreman, lanetarako tresna urrengo astetik aurrera. Con la vista puesta en el nuevo año, y allegados de los represaliados vascos para reafirmarnos ante la sociedad vasca en nuestra voluntad de trabajo y compromiso. El necesario y urgente fin de la política de dispersión marcará nuestro calendario de 2015. Es el primer paso para que el respeto a los derechos de todas las personas comience a ser una realidad que nos acerque a una paz verdadera y definitiva. En sentido inverso camina la política de los estados. Nuevamente, como ya ocurriera con la doctrina 197-2006, conseguir el alargamiento de las condenas persigue el calendario del castigo añadido y el sufrimiento. El ánimo de venganza frente al deseo de paz de todo un pueblo. Por ello, apelamos una vez y más, y lo haremos todas las que sean necesarias, a la responsabilidad de instituciones y agentes para lograr la firmeza que el respeto a los derechos humanos exige a todos ellos. Gure senide eta lagunak etxean, aske, libre, nahi ditugu, eta etxeratzea lortu bitartean, lanean egongo gara, urte berrion etxera ekarriko ditugu. Bi oharra. Oharra sare iragarri bezala. Gipuzkoa, Nafarroa eta Iparraldeko senideak udaletxetatik izango dira zutabetan. Hau da, urtarrian 10ean. Gipuzkoa, Nafarroa eta Iparraldeko senideak udaletxetik irtengo dira zutabetan. Bilboko udaletxetik Araba eta Bizkaiko senideak la kasillatik irtengo dira. Gure zapia eta banderola. Los familiares de Gipuzkoa, Nafarroa e Iparralde saldrán en columnas desde el Ayuntamiento de Bilbo. Los familiares de Vizcaya y Araba saldrán desde la casilla con nuestro pañuelo y banderola. Oarbat, gaur goizean hilda Santi Cornago. Galderen aita. Gure dolomina luzatu diogu. Eta beste bat, gogoratu, igandean martutenera joateko, 11:30 epaitegi aurrean. Gogorazu, recordar que el domingo a la marcha martutene a las 11:30 ante el juzgado de Donosti. Mila esker, tortxagatik, eta etxean eta bizirik nahi ditugulako, preso eta gizlaria, etxera. Gabon.